Da parrokuek eta udaletxiek zerbait jabien karta zabaldu, hori amak kontaute dike, eta Franko ibiltzut ezan beren aitek, Frantziatik. Da esatu zien, Rosario, zuaitek honixo Franko bildu dauz. Da amak edatzen, bale, bakarria zu karti, da apurtu ju karti, da ez du kartaik apurtu ju, ez dakiz zer. Da ez zen, hori beholan ez da. Handi beste, hiri betera, Barredo, beste karta bat, Frankoekin. Da ez zine boten kartai sekule. Da azkeni ez zuten, emoiztezu, neuke eskribitzeko berai, da, karo, nik horti dakit, Casa Ratxou, número 5 Gurs, papela, osea, remitentie. Eta, karo, nizerreina ben, bueno, gero horrek kartak hartua binien, amak zere ben eskribidu, berai. Kartak hartua ez amak, remitikia binien, berai eskribidu. Beia, etxurie, hemen egotezan entregau bier, da, are karta sekulizina llego, gara. Ama ez eta sekulisti kontestau, da, are gezoazen sekula llego, gara. Osea, Abadiñoko udaletxiek eta parrokuek horixiek, esatu zien, etorri deikela bera. Bueno, etorri deikela bera, berak eziaben etorri, ze berak eskatzaben alabi joeteko ara. Da, hemen udaletxiek eta elixiek ez zien izten joeten. Ni amai. Da, karo, amak zazo baten gurixearen, gero pasak eskondu izan, beha gurixearen, esatu uste niri, jungo nitsuan, beha etxian izan, etorri ditila, berak eziaben etorri, ze, karo, niak gogoratzen da zelan dago eskribitu dena, anistia muitzinien, Irunen paseu zina, danak fusioia agizan. Narek behatu izinan. Bueno, da gero, erroke mutzi zinen kartak eta, osea, kartak emonez, berak kartak eskribidu etxuri izan alieketan ara. Arek handire badak izen dana. Da nire utzako, nire akitek, pentseutek gaben, nire ama antxetxinizteko. Berak urten arte, ero berako ezo zerrein arte. Karo, beren ala bakarra zan, handiri bebere hile. Karo, nire ama huerfana. Eta, egun egitxier, da, besti epitxiez, la cosa eskolan geratu zen. Gero eskondu zen,